Haize zakarra altzatzen ari dela nabari daiteke. Giroa osten ari da momentu batetik bestera. Sistema kapitalistaren enegarren ofentzibak eragindako bolada gainean dugu. Eta ikusten ari gara nola daramatzan aurretik bizirauteko ezinbestekoak zaizkigun funtsezko aspektuak. Elikagaiak, etxebizitza, energia. Langileok urteetan zehar eta borrokaren bitartez lortutako hobekuntzak eta eskubideak erausten ari zaizkigu. Eta guzti honi aurre egiteko ezinbestekoak ditugun eskubide politikoez ere desjabetu nahi gaituzte. Kontra datozkigun haizeboladen aurrean, geroz eta nekezagoa ari zaigu bilakatzen hile amaierara heltzea. Biharko egunerako etxebizitza duina eta jana bermatzea. Bizirautea. Iragarpena hori izanik, badira pare bat urte, Euskal Herriko etxebizitza sindikatuak itsaso zakarrenean ere murgiltzeko gai izan nahi luken zarea ehuntzen hasi ginela. Elkarrekin, indartsuagoa ginatekela sinetzirik, nazio mailako antolakuntzari ekin genion. Bata besteari lotuta, zetorkigunari aurre egitea egingarriagoa aurkezten zitzaigulako. Enbata inoiz baino gertuago, elkarren artean ehuntzen hasitako sarearen korapiloak estutzen aritu gara azaroko lehen asteburuan, ziordian burutu ditugun sindikatuen arteko topaketetan. Herri honetan, hainbat eta hainbat zareilerengandik ikasitakoari segiz eta jostorratza eskuan, ordu luzez aritu gara lanean. Zuloak josten eta korapiloak estutzen. Ilun begistatzen da zeru muga, baina sendotasuna irabazi du esku artean eusten dugun sareak. Enbatari aurre egitera goaz.